va a joderlo. Si la belleza no es un sentimiento, yo ya no sé si es cierto lo que siento. Batzutan handianeko sagardoi, beste batzutan txikia y olvido quién soy. Y hoy me he levantado flipado y me siento el mejor. Ya no pienso en el mañana, solo existe hoy. Poco ruido, mucho duende, las cosas acaban, el arte trasciende. Que negro y que claro, que cerca y que lejos, que poquita pena, que buenos recuerdos. A mí el cantar es una forma de reírme y otra de llorar. Una forma de reírme y otra de llorar. Zure zain, egia esan zerbaiten zain, zait importa, buenagian bai. No me da miedo que me odies, no tengo miedo a que me quieras. No me da miedo morirme, ni que no llores cuando lo haga. No tengo miedo a no ser libre, pero sí a robarte las alas. Unas miedo a ser humilde, otras la fama me acojona. Comprando una escalera al cielo, he visto que van tras de mí, cogiendo lo que me dejé, aprovechando que me alejé, buscando algo que me perdone. A pesar de todo siempre fui sincero, estuve bien cuando dejé de ver, solo pensaba en si salir de ahí. Gaur gurekin Jofe. Azken urteotan Euskal Herriko eszenan izen propioa bilakatu duen artista bat dela errango nuke. Baina, bueno, jendeak ezagutzen zaitu gaur egun, eta uste dut, Euskal eszena honetan, oraintxe bertan, ezaguna zarela errango nuke. Baina ez dakit, gustatuko zitzaidan zure hasierako paso horietara bueltatzea, ez? Eta ez dakit nola hasi zen ez Jofe proiektu hau? Modu oso inkostiente batean hasi zen proiektua, ez proiektu bat bezala, baizik eta ni oso txikia nintzen, oso gaztea, 13-14 urte nituen, eta hasi nintzen, egia da betidanik musika esente entzun izan dudala, nire bizitzan zehar, oso friki naiz, nire gurasoak ere oso frikiak dira, eta musika asko kontsumitze dute. Eta ez dakit, hor modu inkonstiente batean hasi nintzen ere abestia abestia, karo, momentu horretan bazen kaka bat egiten nuena. Baina modu inkonstiente batean, hasi nintzen, Atarrabiako gaztelekuan, nire letrak idazten, lagunekin batera, joku bat bezala hartzen nuen, eta gero denborakin serioago jarri zen movida, edo asuntua. Baina ez dakit, ze gertatu zen, edo, igual etzen ezer gertatu ez, baina zen momentuetan ez, hasi zinen bestiak sortzen, baina bestiek gero hartu zuten bertze forma bat, eta gaur zaren hori bertatik heldu da. Karo, bai, ez dakit, enuke, behintzat ez dut buruan markatuta edo klabatuta zein izan zen eman nuen lehenengo pausua, edo zerk eraman ninduen pauso hori ematera, letrak idaztera. Ustet izan zela, gustuko nuela, hasi nintzen egun batean, eta egun horretatik, palante. Ere, ustet, lehen komentatu dana, oso txikia nintzen, oso gaztea nintzen, eta karo, momentu batean, egiten dituzu gauzak bakarrik egiteagatik, eta, nagusiagoa egiten zaren heinean, horrekin batera ere badator, zure heldutze prozesu bat, ez? Zentzu guztietan. Eta musikakin hori gertatu zitzaidan niri. Eta hortan nabil, oraindik, badago. Bai, uste dut, honetan ere ez dela inoiz ikaste zuzten, ez? Bertze guztietan bezala, ez? Eta hor dago movida oso polit bat, ez? Beti dagoela zer ikasteko, hobetzeko, berriro musikaz maite mintzeko, jo que se, esas cosas. Zer rango zenuke dela zuretzat Jofe izateak gaur egun? Ez dut inoiz egin galdera hori nire buruari. Ez dakit, Jofe izatea, nik ez dut Jofe aldentzen nigatik. Jofe izatea igotz izatea da, eta igotz egun guztitan goiz esnatzen da, edo depende, eta gauza berdinak egite ditu. Oso normalizatuta daukat, edo saiatzen naiz behintzat
normalizatuta ukitzen. Pertsona berdina da? Bai, totalmente, bai. Ez duzu alde artistiko hori eta zure bizitza pertsonalagoa baztertzen edo biak Ke ba. bat egin dute azkenean? Bai. Osea, uste gauza biak gertatu direla, rollo momentu batean bateratu direla eta aldi berean ez ditudala inoiz aldendu. Ez dakit, ez? Erran duzu ez, txikitan hasi zinela musika egiten. Bai. Gaur egun ez zara horren txikia, gaztea zara, baina... Ezain gaztea, baina bueno. Bueno. Bai. Gaztea zara. Vale. Gaztea naiz. Gaztea zara. Gaztean zaude. Ahí está, vale, behintzat hori, eso te lo compro. Ez dakit, nola ikusten duzu zure musikan garapen hori ez? Txikitan sortzen zenitun kanta horiek, eta gaur egun sortzen dituzun horiek ere horretan ere garapen bat egon da. Joder, kriston garapena. Bai, totalmente. Baina hori badago solotuta lehen komentatu dudanakin, rollo, ni ere heldu naiz, eta heldutze prozesu horrek zerikusi handia eduki du, eta nire sortze estandarrak edo nik lortu nahi ditudanak nire musikarekin ez dira aurreko berdinak. Gero eta gehiago nahi duzu, ez zentzu txar batean, baizik eta nik ikustet nire musika edo musika orokorrean ikustet zerbait jolasteko dena, eta orduan sin más, experimentatu nahi dut eta ikusi norainoa llega naiteken horrekin. Orduan, alde hortatik noski beti dagoela, ez martxa bat gehiago sartzeko beharra, baizik eta martxa hori sartzeko gogoak gero eta handiagoak dira. Ez dakit, aldaketa hori ere etorri zen, momentu batean ere, errango nuke ez, zure artista ibilbide hau ere profesionalizatzen joan dela, eta ez dakit ere horrek ekarri dituen ere aldaketak. Bai, totalmente, bai. Hori izan da ere aldaketa nagusi bat, nire musika profesionalizatu egin dela, eta horrekin batera ere, orain modu oso prekario batean baldin bada ere musikaz bizi naizela. Orduan horrek ere, beste leku batera eramaten zaitu, mobidak beste modu batez egitera ere eramaten zaitu, modu inkonstiente batean baldin bada ere, baina ez zentzu txar batean diot, baizik eta, mobida hau oso lokoa da, oso polita da, vamos pa'lante, eta nire erronka betidanik izan da hori, alik eta nire musika alik eta kalitate edo, ez dakit nola esango nuken, nire musika gero eta hobeto baldin badi joa, edo ni lasaiago gelditzen baldin banaiz, asko zobe, hori da nire erronka. Ni lasai gelditzea eta kontent gelditzea egiten dudanakin, ez? Erran duzu ez, prekarioa baldin bada ere musikaz bizi zarela, zorionak. Eskerrik asko. Ezin dute haunitzek hori erran, ez? Bai. Egin ditut elkarrezketak 15 urte honetan daramatzen denak eta ezin dute, ez? Baina ez dakit ere, honetaz bizitze honek ere musika gehiago egitea ere uzten dizun, tartea uzten dizun ere ez, musika gehiago egiten, azkenean zure, ez dut errango eguneko 24 orduak ez, baina eguneko tartel handi batez horretan ere inbertitzen alduzu. Bai, baina hori, hori zentzu positibo batean hartzen dut, niretzat... Bai, horretik ez dut txarrera erraten, Vale. Ez onera erratu dut ez, azkenean honetaz bizitzeko aukera ematen dizunean, musika gehiago egiteko aukera ere ematen dizu, ez? Bai, totalmente. Niretzat hori, modu prekario batean baldin bada ere, ni privilegiatu bat sentitzen naiz, egunero jeikitzen naiz eta kontent jeikitzen naiz daukadan posizioagatik. Igual ez da posizioa, baina, ulertzeko. Eta, noski erresagoa dela musika egitea bakarrik musika baduzu, ez? Edo zure preokupazio bakarra musika baldin bada. Lan egin dut,
tabernetan, eta bar, pues, karrera pagatzeko, osea, hainbat lan eduki ditut, eta bakit zer den, rollo etxera llegatzea berandu, gogorik gabe, osea, que imaginatzet, osea, jendeak kriston esfortzua egiten duela bere pasioagatik eta musika egiteko pues, duten pues, hori pasioangatik. Osea, hori ere lokura bat iruditzen zait eta ere pues, asko esan nahi du musikan inguruan. Eta edozein disiplinan inguruan bai, Txikitan sortzen hasi zen igotz hori, Bai. Imaginatzen zuen gaur egun honetaz bizitzeko aukera izango zuela? Ni de koña, baina ez bakarrik hori, askotan jende asko galdetzen dizu, ez? Eta joaten da gauza oso handietara, eta ere gauza txikietan zentratzea, pues, niri asko laguntzen dit, pues, oinak lurrean eukitzen jarraitzeko. Enuke inoiz imaginatuko, nire musikarekin alko nukela jo, Espainia osoan zehar, inkluso hemen Euskal Herrian, edoizen herritan norbaitek nahiko zuela nire kontzertua ikusi edo ni ikusi, hori ja niretzat ja lokura bat da. Edo zure kantak jakitea, ez? Ahí está, bai, edo, argazki bat eskatzea, edo nigana hurbiltzea, hori ere lokura bat da. Betetzen dizun zerbait da? Pertsonalki ez dakit ongi erantzun dituzun gauza hauek? Bai, momentuz bai, egun txarrak guztiok ditu, hori egia da. Eta, ez zaude beti prest, egon behar hortarako, baina, niri harritzen nau, eta ni harritzen nau, eta posten nau, norbait pozik geratzen baldin bada, nirekin argazki bat atea eta gero zergatik ez. Momentuz oso ondo eta eskertzen diot asko jendeari, gure entzulei eta jendeari, literalmente. Ez dakit honekin ados dauden, errango nuke zure musikak uztartzen dituela alde batikan, ez dakit nola, baina popa zerbait, rapa eta elektronika. Bai. Ez dakit, eta modu natural batean gainera egiten duzun zerbait dela, da, ez dakit nola sortzen dituzuna besti hauek? Dando palos de ciego, experimentatzea gustuko dut, hori usten nabari dela, somatzen dela, egiten dudan musikan, kuriosidadearekin, gauzak frogatzen, ikusten noraino ailegatu alduen nire buruak, hori izango litzateke, nire sormen prozesua bada kaos ordenatu bat, esango nuke. Ez dakit, kantu bat konposatzeko orduan, ez dakit zeintzuk diren zuren lehenengo pausuak? Depende, ez dut prozesu bat markaturik, eta horrek ere laguntzen dit, igual egunen batean baldin badaukat egun oso zoro bat edo egun oso zail bat, nun ez nagoen inspiratuta, bide desberdinak eukitzeak laguntzen dit, ez? Batzuetan juten naiz estudiora ideia batekin eta hor desarrollatu egiten dut, beste batean igual juten naiz bakarrik instrumentalakin edo beste egun batean agertzen naiz hor SRS-ekin, simplemente a jugar eta ikusteko nola antola dezakedan prozesu hori. Badakit orain lanetan zaudela, ez dugu spoilerrek egingo. Ahí está. Baina ez dakit orain arte zure inspirazio iturri nagusia zein izan duen? Nik beti esatet maitale amorratu bat naizela, egia da amodioa, maitasuna, pasioa eta pilleria hori, nik esaten dudana beti presente dudala nire musikan. Eta hori esango nuke, maitasuna, amodioa, tal. Hori, justora marrinzun orain ez, amodioa eta amorrua hor uztartzen dituzula ez modu batean. Ez dakit ze lotura duten zuretzat bi lan horiek? Azken finean oso lokoa iruditzen zitzaidan amodioa hitzan beran egotea dualidade hori, ez? Alde batetik
pues hori, amodioa dela maitasuna, amor eta odio hitza eukitzea bere barruan. Ustet, dualidade hori dagola munduan eta dualidade horrek kriston indarra daukala, ez? Eta ere erabili nuen amorrua EPEaren izena bezala, uste nuelako ere jarraitzeko edo aurreko prozesua izteko oso izena proposa zela, ze justo kontrakoa zen. Osea, amorrua, rabia dena, badauka amor hitza bere barruan. Orduan, sin más, joku hori interesantea iruditzen zitzaidan eta hortarako erabili nun. Etiketa askok definitzen zaitula errango nuke, alternatiboa, experimentala, trap... Ez dakiz zer sentitzen duzun horrelako etiketa jartzen dizkizutenean? Bueno, nik ulertzet jendeak behar duela zerbait etiketatzea, ez dakit zergatik, igual dagolako nolabaiteko beldurra etiketatu gabeko edozerri, baina bueno, nik ez dut nire burua etiketatu nahi. Horrek mugatzen nau eta nahiagoet, hori, gaur baldin bada elektronika, ondo, baina bihar beste edozer izan daiteke, ez? Hori nik nahiagoet. Baina, bueno, ez dut inongo problemarik, etiketekin. Ulertzet, etiketatu beharra dagoela edo behintzat jendeak behar duela. Ez dakit zergatik, baina, bueno, behar dute. Urte hauetan, 35 kontzertu baino gehiago eman dituzu, ez dakit jarraian edo, bueno, eman dituzu ez? Ez dakit nola ere bizitzu den erritmo hori, ez? Honetaz bizitzara, baina honek ere desgastatzen du nahi edo ez, ez? Bai, desgastatzen du. Bai. Eta lokoa da, baina, ailegatzen da puntu bat, non ja, valga la redundancia, baina lan bat bezala ikusten duzu. Eta ja joaten zara, herriko plazetara edo zein tokitara, eta ja baduzu, hori, lan mentalidadea, joaten zara, zure lana egiten duzu, bueltatzen zara, egia da desgastatzen duela, eta jende askok ezin duela ritmo hori jarraitu, nik zorionez jarraitu dezaket momentuz, baina bai, izan dira... Gaztea zarelakoz? Gaztea zarelakoz? Bade, gaztea naizelako, bai, izan daiteke. Bi urtetan egun kontzertu eman ditu, eskaini ditu, hori, estatu osoan zehar, eta lokura bat da, baina, bueno, nik momentuz jarraitu dezaket. Baina egia da egun basuak egon direla eta egoten direla, kantxauta bueltatzen zera etxea, goizeko lauetan, askotan, urrengo, eta ere badago kriston impactoa, igual larun batean bazara artista, eta igandean edo astelenean bazara igotz, etxan zaude, ez duzu ezer jateko, lavadora jarri behar duzu, horretan ere badago impactoa eta horrek ere niretzat badu desgaste puntu bat. Gaur egun oraindik kontzertu bat eta gero juergaz ateratzen diren horietakoa zara? Ez. Ni ja oso formal nago, oso formal. Egia da, momentu konkretuetan, adibidez, aurrekoan jo genula Fermin Muguruzakin batera Nafarroarena, egun horretan bai. Badira egun batzuk konkretuak, horiek ospatzeko aprobetxatzen dugula, ez? Baina, karo, gehienetan ezin dugu. Edo kontzertuak jarraian ditugulako, rollo, ostiralean leku baten, larun batean besten, edo askotan jendeak bere etxean lo egin nahi duelako. Atentzia deitu dit, ez duzulakoz behin bakarrik erran, gehiagotzen erran duzu ez, jo genuen, ez, pluralean ari zara ez, ze garrantzia du zure ekipo guzti horrek zuregan? Totala, haiek gabe nik ezingo nuke, movida hau garatu. Jofe da, eta ni naiz jofe, baina jofe ez da bakarrik pertsona bat. Egia da, ni naizela, baina pertsona askok egiten dute lan nirekin, ez bakarrik eszenatokian goian, edo eszenatokian, baizik eta ekipo osoa, zigi osoa, gure managerrek egiten dute kriston lana, gure teknikariek, badago ekipo oso guapo bat nire atzean asko laguntzen nagoena.
ze beharrezkoa ez, batzutan hitz hauek ez, bertze ez zu artista bezala baizik eta bertze artistentzat ez, zuk eranzu ez, ni jofe naiz, baina jofe izateko behar ditut ere nire ondokoak ez, batzutan ematen duelakoz, ez diegula garrantzirik ematen ez ekipo guztiari, eta nitzetan beraiek gabe ni zu ere etzinen jofe izango akasoan. Ni de koña, a ber, egia da bakarrik aldezula, baina bueno, aldezula igual beste modu batean lan egiten baldin baduzu, baina nik nahiago detau. Baina, bider mila. Eta egia da, ekipo bat gabe, pues bueno, alditu zela gauzak egin, baina ze ondo dago lagunekin lan egitea, disfrutatzea, ekipo oso guapo bat ere ukitzea, zaitzen zaituena, entzuten zaituna, zure beharrak ere asetzen dituna, hori ere lujo bat da. Ze beharrezkoak ere zuzenekoak egiteko, hortik jarraituko dut, joan naizelako bertze gai batera. Zein da zuretzat zuzeneko batean gertatu zaizun unerik bereziena? Unerik bereziena? Ez dakit baduzun hor buruan kontzerturen bat, zerbait gertatu dela berezia ez, eta ez dakit modu batean edo bete, edo ez zaizun bete, Niretzat adibidez, aurrek urten jo genuen kafe antzokian, Bilboko kafe antzokian apirilen, eta justo nire aitak infarto bat sufritu zuen hilabete bat lehenago, eta justo kontzertua baino aste bat lehen alta eman zioten, eta kontzertura etorri zen, eta kontzertua ikusi zuen, eta horregatik berezia iruditzen zait aipatzea data hori, baina ere bizi izan genuna eszenatokin barruan egun hortan lokura bat izan zen, eta dena salduta zegon, jendeak kanta guztiak abesten zitun, lokura. Inkluso ni eszenatokira atera aurretik, bazegon peña abesten. Eta hor bai niretzat, eukinula, edo nire buruak klik bat eukizula, hostias, hau benetan lokoa izaten nahi da, eta betirako gordeko duzun zerbait izango da, ez? Orduan hori izango litzateke. Errango nuke zure zuzenekoak badutela energia handia ez, eta performantzea ere bertan dagoela, ez dakit, ze prestakuntza dago guzti horrena ez, aurretik? Prestakuntza ze zentzutan? Ez dakit, bertan sortzen den eszena, lehenagotik lantzen den, momentuan sortzen joaten den zerbait den. Uste oso genuinoa dela, eta horrek ere bai lagundu digula jendeakin konektatzen. Somatzen da eszenatokin barruan asko disfrutatzen dugula, guretzat mobia oso guapo bat dela, eta hori ere nik uste lortzen dugula transmititzea jendeari edo kontzertuetara etortzen den edon horri. Uste sortzen dela nolabaiteko sinergia bat gu eta publiko artean. Eta bai, egia da, nik korrika egiten dudala, soy un mono saltarin, hori egia da, baina oso genuino ateratzen zait, ez dago pentsauta, egia da, denborak aurrera egin ahala, pentsatu ditugula, adibidez aurten egin ditugu hainbat bisual, pantaiakin, eszenatokian kokapena ere, rollo pentsatuta dagola, detailetxoak ere sartu ditugula, badago aurre prozesu bat oso sakona, adibidez landu egin ditugula pista guztiak, prestatu ditugu, proiektua osatu dugu, gero zuzenean rollo kompaktua izateko, baina eszenatokian gertatzen dena naturala da eta momentuko movida da. Orduan kontzertuako ezberdina da. Ahí está, bai. Más o menos. Bueno, fans, joaten atzarete kontzertu guztietara, denak ezberdinak direlako. Eta jende asko badator, hori eskertu nahi dut, ikuste dituzu aurpegiak rollo errepikatzen direla. Igual aurreko astean etorri den norbait ikusten duzu publikoan, de repente. Hori ere ze berezia zuretzat, baina ze berezia ere ez, kontzertu guztiak ezberdin izatea,
azkenean batzutan igual lista, Bai, zen lista berdina da, edo berdintxua, bai. Baina ez, bertan gertatzen den hori ez, ezberdina izan ta ere ez, ari zara, zure kontzertuari bertze berezitasun bat ematen. Bai, osea... Nahi gabe igual akaso, baina, bueno, gertatzen, baina ez erran duzu ez, baina gertatzen da ez, eta azkenean hori ere egiten du, bai, jendeak igual nahi izatea ez, kontzertu gehiagotara joatea, ez? Ez dakit, Nei asko posten nau jendea disfrutatzen ikustea. Ustet, igual ez nau egunean ziur, baina ustet jendeak asko disfrutatzen duela eta horregatik askok errepikatzen dutela. Osea, sortzen delako oso giro ona, ere sortzen den giroan ere ustez nahiko polita da, segurua, lasaia, orduan jendeak dantza dezake, edo zer egin aldu eta oso entorno seguru batean sentitu alda. Yo la quiero aunque esté loca, porque yo también estoy loco como el Chocas. Su pelico parece a Bachara, ni su voz una jota. La calle está mala pero estamos chortas, o sea que ni tan mal. Hay que ganicar, sé que vuelva a llamar. La vi que deja junticos a dormir y se me hizo la tonta. Soy un puto yonki, quiero su coca. Ando embonado y no puedo parar. Me la como toda y quiero más. Me dijo Maite está y tú no me quería tanto, yo a ella harto, ella solo hacía el tonto. Y yo que me había puesto guapo, y por vos se llevó mi corazón y mi tabaco. Me junté a una pitonisa y le pregunté a ver quién será el primero en acabar muerto en el talego. Y me dijo que todo más o menos, que perdida la esperanza, perdida la ilusión. Se ve más negro todo, o más oscuro por lo menos. No lo digo suficiente pero os quiero. Canten dute bañado es decir el zor. Gracias a la peña mi es que era el marronero. Mala, me escupe en la boca. La digo Maite, Maite dulzure toda. Yo la quiero aunque esté loca, porque yo también estoy loco como el Chocas. Pone cara de mala, me escupe en la boca. La digo Maite, Maite dulzure toda. Yo la quiero aunque esté loca, porque yo también estoy loco como el Chocas. Te parece de mentira si me miras así. Amor pa' toda la vida y yo Juan y Masi. Por ti me juego la vida, soy un Yamakasi. Antes pegaos todo el día, ahora ni llamas casi. Te digo que está bien de guapa, ya me dice delante suya me quedo chiquito como Urcuyu. Quiere que vaya donde el Santia, que me ponga rubio. Que lleve pantalones anchos y anchas como el Rubius. Ella es como Nata, la quiero montar. Yo como un caballo me quiere montar. Me pone ojicos, le doy musuba. Me tiene loquito, estoy pa' enterrar. Ella es pija pero guapa, como la Concha. Pero tiene bien de barrio, como la Rocha. Te pediría un musu pero me da locha. Aunque si vienes pa' mi casa yo te hago unas pochas. Mala, me escupe en la boca. Le digo Maite, Maite dulzure tota. Yo la quiero aunque esté loca, porque yo también estoy loco como el Chocas. Me pone cara de mala, me escupe en la boca. Le digo Maite, Maite dulzure tota. Yo la quiero aunque esté loca, porque yo también estoy loco como el Chocas. Lehenago erran duzu ez, zure kontzertuak ez dituzula bakarrik ematen Euskal Herrian, baizik ez, estatuan ere eman dituzula kontzertuak ez, ez dakit nola senditzen duzun zure mezua modu desberdinan ez, ulertzen dela ez, Euskal Herritik kanpo ez, ez dakit nola senditzen duzun ez, hemendik kanpo ere zure mezua nolabait ere ulertzen dela edo... A ber, egia da kontestuak desberdinak direla, eta bueno, publikoa aldatzen dela edo publikoa desberdina dela, egia dela, somatzen dela, publikoa desberdina dela, baina nik uste
oso lotuta dagola, esango dudana oso lotuta dagola lehen komentatu dutakoakin, eta bada, uste dudala hain rollo ona sortzen dela, non jendeari etzaiola inporta. Eta askotan ere ailegatzen direla kontestu hori ulertzera beste modu batez. Ez dakit ondo azaldu dudan movida hau. Baina ere, ez dakit, hizkuntzaren erronkare dago hor, ez? Bai, baina egia da nik asko nazten ditudala, bai gaztelera, bai euskera, orduan ustet aksesibleagoa dela kanpoko jendeantzat, nire musika. Eta ere, ez nagoela oso ados como pentsaera horretan, edo, bueno, jende askok pentsatzen duela pues, euskeraz egiteagatik pues, horrek mugatzen zaituela, eta nire ustez ez. Osea, nik ez dut hori muga bat bezala ikusten, ze jendearentzat euskera, edo, bueno, nik behintzat ikusi dudana, edo dudanean oinarrituta, jende askok movida como berezi bat bezala ikusten du euskera, hemendik kanpo, jende asko zerbait exotiko bezala ikusten du eta asko konektatzen dute. Osea, jendeak pentsatzen duena baino gehiago. Ez dakit euskararen autua naturalki atera zaizun zerbait izan den, bakit ez, uztartzen dituzula ez bi hizkuntzak, baina ez dakit euskaraz ere egitearen autua naturalki atera den edo bilatutako zerbait izan den. Naturalki atera den movida bat. Osea, nik betidanik egin dut euskainolez, osea, hemen Iruñan jende askok bezala, eta izan zen, osea, egia da momentu batean gertatu zela, ez dakit noiz konkretuki, konposatzen nenbiela eta pum, egin nuela inkonstienteki, eta hainbeste gustatu zitzaidan, non ja jarraitu nun. Osea, ez dakit noiz izan zen, edo zerk eraman ninduen autua egitera, baina ustet inkonstientea izan zela. Errango zenuke zure belaunaldiko ahotsa bat ordezkatzen duzula? Naut erran. Bakit, galdera superpotoloa dela eta erantzuna, bueno, zaila igual akaso ez, baina nik ez zaitut igual zuri bakarrik ikusten ez, Chill Mafia, hor, ez panorama guzti hori uste dut, ailegatu zela momento bat, bai jarri zen niotela, ez, ahotsa edo irudia ez, generazio bati hor, musika aldatu zenuten. Euskal musikan panorama aldatu zenuten, nahi edo ez, aldatu zen zuen sorrera horrekin. Nuke esango, en plan, nire nola esan duzu, belaunaldiaren ahotsa errepresentatzen dudala, hori badira palabras mayores, baina, bueno, egia da, Euskal Herriko eszenak edo panoramak aldaketa bat behar zuela, eta egia da inflexio puntu bat suposatu zuela Chill Mafian agerpenak. Osea, ustura bat suposatu zuen, eta, bueno, nik beti defendituet, Chill Mafia baino lehen hau ere musika asko egiten zela Euskal Herrian. Betitik eginda musika ez, baina nik uste hor inflexio puntu bat egon zela, eta nahi, errate dute nahi edo ez, nahi, ze momentu horretan ere sortzen ari zineten zerbait, zuen, ez? Baina nahi edo ez nahi aldatu zenuten. Eta ni horretaz, eta nabaritu zen momentu horretan, ez? Boom bat izan zen. Bai, ez bakarrik estiloangatik, baizik eta jende asko guri begira jarri genuelako, nire ustez. Osea, jende askok ez zuen intentziorik edo ez egoen atent gertatzen ari zenari, eta momentu hortan, osea, Chill Mafia agertu zanean, de repente jende asko, pues, hortara begira, ez, geratu zen, eta beste talde desente deskubritu zitun. Egia da, momentu horretan zerbait berezia sortu zela, baina horrek ere ibilbide bat uki duela. Osea, orain gerozta talde gehiago, sortzen dira, jo que se, belaunaldi berri bat dagoela esango nuke,
gutaz aparte, eta ere, musika kontsumitzeko moduak ere aldatu dira nere ustez, de repente txosnetan entzuten dituzu Daddy Yankee eta lakoak. Osea, ya me estoy yendo a lo demasiado básico, baina lehenago ez zen hain orokorra edo hain normala hori entzutea. Osea, badago beste giro bat. Ez dakit nola ikusten duzun euskarazko euskal musika panorama gaur egun oraintzen bertan. Pues oso guapoa, bai. Nere ustez beti dago ondo, rollo proposamen desberdinak ateratzea, ustet, oso panorama polit bat geratu zaigula, jendea animatzen baldin bada edo zer egitera ondo irutuko zait. Osea, hori da niretzat funtsezkoa, ez? Jendea animatzea eta, jo que se, igual aurreko mobidekin norbaitek baldin bazun lotxa edo zer, eta norbaitek ikusi baldin bagaitu musika egiten eta horrek animatu baldin badio zerbait egitera, ni ja horrekin más pancho que el copón. Ez dakit nola egin galdera hau... Ni ere espeso nabil, barkatu. Ez, baina ere, ez mina edo, egin gabe ez, hitz egiten dut pila bat, euskal estena hitz egiten dudanean, sartzen naiz sol lauten mundu horretan, ze uste dut, kanpoko pila bat gauzari derila etortzen gure musika estenara, lehenago gertatzen ez zirenak, ez? Lehenago ere bukatzen ziren sarrera kontzertuetarako ez, baina beti nik behintzat ikusi dut hemengo musika estena pila bat taldekin, pila bat kontzertuekin, eta gaur egun ez dakit ematen du bakarrik 4 talde daudela, eta 4 talde horiek bakarrik ematen dituztela kontzertuak, eta bertzeak ez dituztela kontzerturik ematen. Ez dakitzuk ere horrela sentitzen duzun, edo... Ze zentzutan? Ematen duela, ez ditut izenak erra nahi ez, baina, Lasai. Ematen duelako, batzutan bakarrik talde gutxi batzuk... Fokoa talde batzuetan jartzen dela ez, eta... Haiengan zentratzen dela. Eta ez zaiela ematen, aukera jendeari, jendeak egitea nahi duena ez, baina bertze kontzertuetara joatea ez, gure musika estena honetan, astebururo daude kontzertuak edo, no? Bai, totalmente. Baina, batzuan ematen du, ez bazara ez dakin hor, ez baldin bazara zetak edo ez baldin bazara ez, ez duzula... Bai, claro, baina hori ustet dela ikuspuntu mediatiko batetik, ez rollo movida hori hartuta, segia da, mamitsua dela, makroevento baten inguruan hitz egitea, edo, de repente titular batean entzutea, edo irakurtzea, no sé cuantas 1000 entradas en 2 horas saldu direla. Hori ulertzen dudala, baina nik uste hortan dagoela benetan galdera, ez, rollo, edo mamia, rollo, niretzat, zuk esan duzun moduan, badaude kontzertu de xente, sortu dira ere bai plataforma de xente kontzertu horiei bozgoragailu bat emateko edo ahots bat emateko, baina egia da askotan mediatikoak edo gauza mediatikoek pisu handien hartzen dutela, ez? Eta horrek igual ere, nola da, beste guztia tapatzen dutela. Baina nik hori bakarrik ikusten dut medio oso konkretu batzuetan eta zentzu oso konkretuetan. Osea, benetako musika kalean dago, gaztetxetan dago, tokietan dago... Bai, karo, gero ez da gaztetxe gutxiago daude, hori egia da. Herriko plazetan ere badago musika, egia da, lehenengo biztazo batean ere, harritzen zaitula eta egia da hori kopatzen dutela dena titular horiek edo makromovida horiek, baina gero ikuspuntu mediatiko hori alde batera utzita nire ustez badago, eta eskerrak.
ze garrantzi dute gaur egun zuretzat sare sozialak eta bertan irudi bat ematea beharra? Ez? Oroitzen naiz, eta momentu horretan grazia egin zinez, aurreko denboraldian idatzi nizunez, Bai. eta nik ez dakit nahi zen bertso generazio batekoa, ez dut horrela uste, Nire koña. baina nik segidan WhatsApp ez idatzen nizun. Bai. Ez? Eta lanean ginen ez aize, eta nire lankidea gazteagoa, eran, joe, ze arraro, tio horren majo, eta ez dit erantzuten super arraro eta erantzean. Idatzi Instagramez, erantzuten doa segundo. Eta idatzi, eta erantzuten al segundo eran, a ber. Ez dakit, ze garrantzi du nire zuretzat guztionek. Askotan banaiz desastre bat, eta pilatzen ditut derrepente WhatsAppak, osea, mira que me jure enintzela desastre bat izango, baina azkenan gertatzen zaizu. Osea, eske pilatzen dira mezuak, pilatzen dira, eta askotan juten zait pintza, eta egia da errasagoa dela Instagrametik egitea. Batzuetan, beste batzuetan, igual kontzertu baten ostean edo pilatzen zaizkidala milaka movida, pues igual se me pasa, baina bai. Osea, ustet garrantzitsuak direla, ze, joder, pues gora gailu oso garrantzitsu bat bihurtu direlako, eta haiei esker, pues joder, ahots oso potente bat daukagulako, baina, bueno, irudi baten sorreraren beharraz, pues ez nago hain... Osea, depende ze galdetu nahi dazun horrekin. Ez, nahi terran, ez gehien bazen ze garrantzia ez, zuten gaur egun ere, zure musikan, sare sozialak. Pues kristonekoa. Osea, bada dena komunikatzeko biderik zuzena, edo zuzenena behintzat. Ez, eta Instagramean irudia da garrantzia. Ez dakit, ze garrantzia duen ere zure musikan irudiak, bideoklipek. Ez dakit uste duzun... Asako. Beharrezkoa da kantu bati irudia jartzea? Edo... Depende, egia da nik prozesu bat egin dudala ere horren inguruan, ze hasiera bat, bueno, ni zinemain maitale amorratua naiz, eta beti irudiekin, pues, ez dakit, rollo, como amodiozko historio bat daukat horrekin, baina hasiera batean bai pentsatzen nula, rollo, aldaketa dago bideoklip batean, edo hortan dago movida, eta gero denborarekin egia da ikuspuntua aldatu dudala, eta batzuetan, pues, egia da, rollo, pentsatzen dudala, pues, gauza batzuk bideoklipa behar dutela eta beste batzuk ez. Edo, hainbat modutan landu aldituzula gauzak, ez? Osea, ez bakarrik hortan zentratuz. Osea, bideoklip batek indar handia dauka, baina, jo que se, portada on batek ere bai, komunikazio plan on batek ere bai, zerbait txorra moduan egiteak ere bai, osea, depende. Hortan dago magia, ez, rollo, hainbeste gauza egitean. Uste duzu musikariak, eta, bueno, zure kasuan, igual zuk errango duzu, hori sobera da ez, baina, bueno, ez dakit, mezu bat bidaltzeko aukera duzue, bizigaren soziade honetan. Bai. Ez dakit, Palestinaren kasuan ez, zuen musika artista gehienena Spotifyen dago. Bai. Ez dakit, musikari bezala horren kontra egin behar duzuela uste duzu? Bai, osea, putada bat da, justo Spotifyeko kontu hori, ze nik milaka buelta eman dizkiot, eta egia da, zaila dela askotan. Nik kontsumitzaile moduan ja argi daukat, ze egin behar den, eta nik nire Spotify kontua ja utziet, pagatzeari utziet, justo Tidalea pasatu behar nintzen, eta santziaten ere KKR-ko mobidan barruan zegoela, osea, que banabil SoundClouden, orain Apple Musicen. Deezer, ez? Deezer esan dute ondo dagoela, ahí dando bien de publicidad. Bueno. Baina, karo, zigilu batean zaude, zigilu horrek baldintza batzuk ditu, ere bai, une hontan ere bai, nire musika badago puntu batean, non nire lana den,
Orduan, ez da hain erresa hortik ateratzea. Osea, beste puntu batean egongo banintz, enuke eztabaida hau izango. Osea, izango litzateke borrón y cuenta nueva. Baina badira pues beste geruza batzuk, ez? Momentuz, egin dudan autua izan da Israelgo territoriotik nire musika osoa kentzea, eta hori ja como baneatu hortik, ustet ez bakarrik Spotify emaizik eta plataforma guztietan, baina bueno, niretzat mirestekoa da eta joder, guapoa da jendeak erabaki hori hartzea, baina artista askori gertatzen zaigun movida edo gure nola da, gure egoera pues ere kontutan hartu beharreko movida da. Osea, nire adibidez, pues nire lana da, disketxe bat badago hor, ere bai, bere interesak dituena. Zigilu batean egotearen alde onak eta txarrak, ez? Ahí está, bai, baina bueno, ere ulerkorra, pues ulerkorra alde batetik, baina bai. Osea, egia da posizionatu behar garela eta nik aldudan moduan behintzat momentuz egin dut. Eta egiten jarraituko dut. Elkarrezketaren hasieran erran dugu lanean zabiltzala proiektu berri bat ateratzeko. Bai. Ez dakit aurrerapenik egiteko aukera duzun. Esan duzu ez zenula esklusibarik nahi. Esklusiba ez dut nahi jakin Lasai, txantxatan zenbat kanta, zenbat zer ez, baina bueno, zer ekarriko du lan berri honek? Pues movida berriak ekarriko ditu. Osea, momentuz prozesuan nabil, musikarekin errekonektatzen ere beharrezkoa iruditzen zitzaidala, ze lehen komentatu dugun bezala, pues, igaro ditut 2 urte jotake kontzertuak ematen, eta ez dut denborarik kasi izan berriro musikarekin konektatzeko eta sortze prozesu horrekin berriz konektatzeko. Orduan, horrela hartu dut, movida, rollo, disfrutatzeko une bat bezala eta ikusiko dugu, baina bueno, daude perlada batzuk, asko disfrutatzen nabil, movidakin, eta hortan datza, ez? Zer pizten dizu oraindik ez ilusio hori ez musikan jarraitzeko? Joder, betik sorpresak eramaten ditudala, osea, beti. Beti esaten diate sindrome del impostor nato bat daukadala. Eta hori ondo zein txarrerako hartzen dut, ze, bueno, askotan, joder, pues, de menos egiten dut nire burua, baina onerako ere bai gauza guztiak, edo gauza guztiek harritzen naute. Orduan, pues, beti badago zerbait polita musikan, eta ni banago txiki bat bezala, orain. Osa, beti disfrutatzen, adibidez, hurrengo astean bagoaz Santiagon jotzera, Santiago de Compostelara, eta banago como un crío, literalmente. Osa, lagunekin lan egiteko aukerak, ere pozik jartzen nau, ekipo oso polit bat nire alboan eukitzea ere oso pozik jartzen nau, entzule ikaragarriak ere eukitzeak oso pozik jartzen nau, y podría seguir con 1000 etcéteras, baina hori. Nik azkeneko galdera bat dut, baina ez dakit hori baino lehen, ez dakit zerbait geratu zaigun zure musikaz hitz egin ez duguna, edo zerbait gehitu nahi duzun. Espeso nabil, ez dakit, nik badut sentsazioa turra bat eman dudala del kopon. Bat ere. Nik azkenik, artistei eskatzen diet, aholku bat edo mezu batez musikan hasi nahi duten gaztetxo horientzat, ez dakit nondik hasi? Bueno, niri beti ondo datorkidan aholku bat bada, askotan saltzen digutela, jarriko naiz pixkat filosofiko, baina, askotan saltzen digute esfortzuaren kulturak gidatzen duela dena, eta beti dela, si te esfuerzas lo conseguirás, eta llegatuko zarela, eta horrek asko frustra dezakela norbait, edo edozein. Zuk egin gauzak,
disfrutatu prozesuaz, ailegatzen ez bazera, pues, beste leku batera ailegatuko zara, ez egin gauza bat horregatik, baizik eta gauza txikietan zentratu, beste mobidetan zentratu, pues jo que se, osea, nik argi daukat, gaurtik egunero futbolean entrenatzen baldin badut, naizela Messi inoiz izango, naiz eta esfortzu handia hortan sartu, baina igual jo que se, klub batean sartzen naiz, de repente tipo bat ezagutzen dut, eta lagun berri bat daukat. Hori jaba zerbait lortzea. Orduan, niretzat hortan dago movida, eta nik pauso hori jarraitzen dut. Hori niri asko laguntzen dit. Hortan zentratzea, gauzak ailegatuko dira, eta ez badira ailegatzen beste batzuk. Osa, zuk hasi eta disfrutatu egiten dezuna, eta ez frustratu, eta ez bilatu la panacea. Ze hortan zentratzea eta hortan zure denbora gastatzea niretzat ez du balio. Eta hori bakit zaila dela, Osea, klik hori egitea edo hori alde batera ustea, baina benetan, niri asko laguntzen dit. Nire partetik eskerrak eman nahi dizut elkarrezketa zintzu honengatik, eta Joder, bueno, eta zure denbora faltaria mas. gurekin partekatzeagatik. Zuei beti, eta zuri, eskerrik asko. Zuri got. El COVID ya está muerto, pero están todos en cuarentena. Mi primo ya está muerto, su cabeza voló por una pepa. Mi primo perdió la cabeza, pero a mí qué rico me sienta. Mi chiqui no está cerca, dile a Lili que venga. No me ducho, tengo el alma negra, la conciencia la pierdo en cada juerga. Solo 4 me quieren de verdad, pero bien de peña me quieren matar. Cacho paranoia, persecutoria, toda la puta semana. Si quieren algo, vengan a Iruña, que me partan la cara. A mí me da igual, y ya estoy muerto, no me importa nada. Si como yo, si llamo manes cuando muera mañana. Suris Piyuana. Lo que piense la gente, me miro en el espejo y soy Eduardo Benavente, Gesurtiak Zarete, Patricio Echeveste. Hoy me lío en archivos, me da igual quién esté. Hoy me he levantado feliz, que parezco Iñaki Ortiz. Na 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 na, hoy voy a salir. Na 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 na, para verte a ti. Si tenemos que pegarnos y la vaina está fea, mi primo tiene más pelotas que Mariez Currena. Si quiero montar un party le llamo a la bichuela, y si quiero mochar en Kelly quiero estar a tu vera. Ella se desabrocha el pantalón en Bisu, pinta toda la polcha en el carnet de Betizu. Diría que te quiero baina badakizu, nere begiak itxita zaude Betizu. Zure ispiluan naiz, bi eskubilaban. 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 Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.